bainat eta sustrai. Koplatan botatzeko hau da zuen gaia. Gaur ere, Twitterretik zaudete hitz egiten. Tekladuari heltzen diogu, ta hitz egiten dugu trebe. Dagoeneko ahaztu nahi zuen aurpegiarekin ere. Hemen gabiltza tekleatuaz, enezen bat maite. Nik ez zaituztet ezautzen baino oso jatorrak zerate. Itxoin pausa bat denborarik ez eta astiro goazen. Oraintxe topi baina bilgure elortzarre tuiteatzen. Egia da bai beti egiten dut igorre lortzaren alde. Baina tamalez beti uzten hau espaziorikan gabe. Imaginatzen zaituztet biok, sutan horbi begi nini. Baina lasaitu zaitezte arren, argazkikoa ez naiz ni. Asmatua dut etzinela zu, ta nerea ere aibala. Esaldi honenak idazten ditut nereak balira bezala. Egia da bai sustraik hartu du argazkitako astia. Baina zergatik jartzen du beti umetako argazkia. Twitter kontu bat ireki nuen, ta dena naita aibala. Kalean denek esaten dute perfilik ez daukadala. Naiz kritikatzen hasia zaren, gure beñat mundiala. Zure presoak etxera hori ez da oso originala. Baze ipini beharko nuken maili ondotikan esan. Zerbait gogorra jarri nahi nuken nik Rajoik erantzun dezan. Euskal presoak Euskal Herrira jarri du beñatek hemen. Kontu zibilita gogoratu aste hontan ze pasa den. Ba pasadena harrigarria baina ez alda helburu. Behin eta berriz entzun gaitzaten propio egiten dugu. Egia da bai sarekada bat gertatzen dela tarteka. Gu abilduak baino oraindik zainduago gaude eta. Segizazue filosofatzen, ni nazkatu naizuekin. Ta justu orain gerautanago Facebookeko lagunekin. Facebooken nola ikasi duzun, nola 20 zenun laga. Baino ohartu jende aldetik hau interesgarriagoa da.